mobilizazioak egin zituzten larunbat eta igande eguerdian Ibarrako aniztasun funtzionaleko zentroko langileek. Sindikatuek azaldu dituzte behar ginen egoera eta eskakizunak. Bai, hemen Ibarra auzoan, Orozkoko Ibarra auzoan, badago desgaitasun fisikoak dituzten pertsonak artatzeko zentro bat. Zentroaren kudeatzaileak Ama Mercedarien komunitatea da Fundación Norterekin. Fundación Norte bada Valladoliden egoitza duen talde enpresarial bat, Elisarekin lotura daukana. Eta hemen gertatzen dena da, 2010-etik langile hau badutela paktu bat sinatuta. Grupo Norte hau sartu zanetik hemen utzi zioten paktua aplikatzeari kontratazio berriei, hainbat eta hainbat kaleratxere egin zituzten orain dela 3 urte, eta orain momentuan gertatzen dena da paktua bertan bera utzi nahi dutela plantilla osoarentzat. Orduan, hemen gure errebindikazioa, langileen errebindikazioa bada paktua mantentzea eta mantentzea langile guztientzako. Hau da, ez bakarrik subrogatuak izan ziren langileentzako, baizik eta denentzako. Azpimarratu nahi da ere mobilizazio honekin, hemen Bizkaiko Foru Aldundia daukan ardura. Zentro hau bada ardura publikoko zentro bat, hau da, zentro honen mantentze ekonomikoa Foru Aldundiarena da. Foru Aldundiak ematen dio urtero ia €1.000.000 komunitateari zentroa mantentzeko, eta komunitateak diru horrekin egiten duena da Fundación Norte edo Grupo Norteri eman eure kudea desaten, bai. Orduan, uste dugu hau arduragabekeri falta itzela dela Foru Aldundiaren partetik, beraz bere ardura exigitzen dugu eta langileen eskubide guztiak defenda ditzala.